Azken urtetan asko entzun da Big Data terminoa. Izan ere, datuz inguratuta bizi gara sare sozialetan edo medikuntzan erabilgarriak direnak. Hain dira hauen bolumena non hauek prozesatzeko leku bereziak sortu behar izan diren, datuak prozesatzeko zentro bezala ezagutzen direnak. Zentro hauek, ordea, energia kontsumo ikaragarria dute. Datuak prozesatzeko erabiltzen den hardware ahaltsua etengabe piztuta egon behar baita, lan karga handia jasanez. Gainera, hardware hau tenperatura egokia mantentzeko hozte sistemak erabiltzen dira. Hauek etengabe funtzionamenduan egon behar dute eta izugarrizko kontsumo elektrikoa dute. Eta orduan, zer egin daiteke energia kontsumoaren arazoari aurre egiteko? Lehenik, teknologia berri eta eraginkorragoen erabilpenak eta baliabideen optimizazioak eraginkortasuna mantenduz, energia gutxiago kontsumitzea ahalbidetuko luke. Beste aldetik, sistemen kontsumoaren monitorizazio zein analisia ezinbestekoa da, eraginkorrak edo beharrezkoak ez diren baliabideak identifikatzeko. Azkenik, errefrigerazioa optimizatzeko tenperaturaren monitorizazioa erabili daiteke, gune beroenak identifikatu eta behar duten gailuei bakarrik hotza zuzentzeko. Edo, energia kosturik ez duten free cooling edo frescooling teknikak erabili, prozesu mekaniko eta naturalaren bitartez aire hotzaren zirkulazioa bermatzen dutenak. Azken honekin lotuta, ba al zenekien Espainiako Gizarte Asegurantzako datuak prozesatzeko zentroa lekuz aldatzeko prozesuan dagoela? Hain zuzen ere, Madriletik Soriara mugituko da, bertan tenperaturak hotzagoak direlako. Honekin, gobernuak hozketa kostuetan 40% inguruko aurrezpena lortzea estimatzen du. Gainera, ministeritzak dioenez, lurralde honetan energia berriztagarria beste batzuetan baino merkeagoa da. Zentro honek lanpostu berri ugari sortuko ditu. Agian, hemendik pare bat urteetara, Espainia hustua betetzen lagunduko du. Hau izan da dena. Espero dugu bideoa gustatu izana. Hurren arte.